ez da inolaz ere emakumeon askatasunaren murriztea. Indarkeria matxistaren aurrean erantzun posible bakarra sare feministak indartzea, emakumeen plazer eta gozamenerako eskubidea legitimizatzea eta fokuaz erasotzaileengandik jartzea da, erasotzaileengan. Horretarako, autodefentsa feminista dugu tresnarik baliagarriena, eta azken urteetan ozen esan dugun bezala, aurten ere ozen oiukatuko dugu autodefentsa feminista zarmatuta gaudela, antolatuta gaudela eta ez dugula inengo erasorik onartuko, eta horrela eraikitzen ari garela justizia feminista.